Valverde nien oin perfume berriak etorri die. Lehen Alfursan gama, asko gusta izen da, prezio ondo da holako, eta bueno, fama dauke be. Hau emakumik gehiago ibilitze bela esan leike, eta hau gizonezko igual pixke gehiago. Egur puntua gehiago, bitek ezaugarri bezala, eta honek ere bai, ustez, pina bazte bat eta dauke, baina egia esan, batetik biztea aldi dago. Nik hau probakoet eta komentako izuen nola dago. Bueno, egia esan, aurreko egunetan nik hau etorri baizela hasi nintzen probatzen. Nik gustatzen zait, niretzako da, perfumau tipoak oso samarra, ez da freskuena, baina emateko moku da, ez da txin kalea ez ninduke enbialduko adibidez. Zezan leiket, ez dauke bestik bezala hainbesteko pina edo sentsazio hori, baina prezioz earki dago, akabau da oso ona, tapa earki istea, enbazio ondo dago, eta 6,80 zuez kategoriko perfume batekin.